biziminak zer da, ez da antzeslan bat, ikuskizun bada, 3 esparru ezberdineko pertsonagea, ni musikati dator, ni antzerkitikan eta mai artetikan. Eta, biziminak da gatazka armatuek eskiun minei buruz hitz eite deu, eta kultur esparru ezberdinetatiken adierazteikeu, gure ikuspegitik batiz bat, ez? Gure bizipenetikan, gure inguruen gu jaso dikeun min ezberdinen islada bezala, eta gure pedradi dala zango genuke, ez? Terapia gisako gauzte badaz. Dinamika izan da erresa, naturala, batzutan gogorra. Baina erran edut, joan garela eraikitzen agitz erres bakotxak bazitun zer, ez? Bai bere esparrutik eta bai igual bestearen kanpoko ikuspegia eta baina erreski joan gara sortzen. Gehitzen eta kentzen. Bai, bedaude jolasak... Batez ere kentzen. Zera batean tekstuak aitzez pisu gehiago zuen eta azkenian performanzera gehiago jo du eta ez du golko linealidade bat igual. Bai, hori da. Dia jolasak dio, dia gure barreneko jolasak, eta gero asko lagundu digu kanpotik lagunek, bide lagunek izan ditunak, inspirazio iturri izan ditunak, ekartzen juntza eskigun, baite modu naturalean eroitza eskigun testuek, kantu bat, ipuin bat, kontatzen zana osaokue, pertsonai, bai, onda pixkanaka garatzen, eta gero partea handi eta garrantzitsutako bat testigantzak. Gai komplikadua da, bakigu azkenean mina asko daudela, eta horrekin errespetuz nahi izan dugu jokatzea, eta aldik eta bintzete gure intentzio uste izan ez bat gora ipatzie, ez beste gutxio, aldik eta errespetuen... Mina sortu gabe, eta transgresio puntu hori bilatu gabe, puntu horretan, ez erran edut. Eta danan gainetik nik uste erantzunik eman gabe. Hau da, gure bizipena dira, gure ikuspegie da, eta gero batu ditu benetan pertsonalki bizi izan dituen 3 min ezberdin batu ditu, holtza gainean, gure ez gain, beste 3. Nik uste egin deula oso barrutik eta oso benetan pertsonalki indeko lan bada, eta beti errespetuz, eta beti erantzunik gabe. Hori da, erantzunek iruditzen zaigu azkenin ikuslik beak topa behar ditula, eta etortzea nahi, bakoitzak bere barnea osarketen go, bere erantzunek ikukoitu, eta guk horreztak edo zer ikusirik eta ezin dugu esan zein izangoan bidie. Egia norberan begia. Hori da, egia norberan begia. Kriston zuerte izan du dalako egonaldi eta gozatu alizatea ni... Lujua. Bai, horren ez preokupatu behar izatea, ez dakit etorri 3-4 egun onat eta lanera etortzia eta punto pelota, bertze zertan ez pentsatu behar eta eraikitzea zure behar dituzun estenak edo atretzo guztia eta hor gelditzea eta biamunen goizien etorri eta taka. Hori da, ez dakit, suerti bat da, nik ez dakit bertze tokitan nola itxen den, binean. Egonaldin trukaketako bat bai da herrien zerbait lagatzea, eta kasu honetan Gaztelekuko gaztiekin egingo dugu gure sortze prozesu elkarbanatzea, eta erakustie guretzat ze izen da, zelan indeun. Martxuk bilen hemen holtza gainean gure gertu gonbidatzea ituzteu edotea, eta espero guretzat plazer bat dana zuentzatea ala izeti, ez? Da momentu polit bat pasatzi gurekin.